Zaindu zeure burua oinarrizko osasun laguntza aurrera lemapean manifestazio deitu du Nafarroko osasun plataformak maiatzaren 15erako. Borroka sindikala delitua ez dela aldarrikatzeko manifestazio egingo da larunbatean arratsaldeko 5etan Iruñeko Baluarte plazatik abiatuta. Norabide aldaketa baten alde zaintza lana bizitza herriale emapean hainbat ekitaldi antolatu ditu maiatzak bata langile egunaren harira LAB sindikatuak Baztan bidasoaldean. Nafarroko gobernuak 34 kakotx 9 milioirekin finantzatuko du Nafarroko Unibertsitate Publikoko Osasun Zientzien eraikin berria. Nafarroko gobernua ados dago behi ustiategiak handitzeko luzamenduarekin. Ziriza kontseilariak Olaibarko, Odietako, Anueko eta Lantzeko alkatei 121 A errepide nazionalaren bigarren zatiko obren berri eman die. Udalak Iruñan lan egiten duten entitatei 340.000 euroko diru laguntzak emateko deialdi egin du gizarte ekintzako proiektuak egin ditzaten desgaitasun, mendekotasun eta gizartaratze arloetan. Ijito etniako ikasleak komunitate honetako ikasleak eskolatzera animatzen dituen kanpainaren protagonistak dira. Iruñeko udalak eta Nafarroko antzerki eskola gaztelaniaz zein euskarazko haurrendako antzerki testuen 30. lehiaketarako deia egin dute. 182 koronavirus kasu atzeman dituzte azken egunean. Nafarroa gutxienez koronavirusaren aurkako txerto dosi bat eman dio ja 140.000 pertsonari 16 urtetik gorakoen 6 bati. Zaindu zure osasun etxea, zaindu zeure burua oinarrizko osasun laguntza aurrera lemapean manifestazio deia egin du Nafarroko osasun plataformak. Hau maiatzaren 15ean egingo da arratsaldeko 5etan. Jabetu dira Nafarroko osasun etxeetako arretak gainbera handia izan duela, bai herritarrekiko eta bai profesionalekiko. Oso egoera larrian gaude. Gure Nafarroko osasun plataformaren beldurra da, azken finean, oinarrizko arretako sarea gutxitzea, murriztea eta jendeak osasuntzungintza pribatura jotzea. Horregatik eskatzen diogu Nafarroako gobernuari bere osasun politika aldatzea, bere indar guztiak osasun etxeetan sartzea, bere ekimen osasun etxeetan sartzea eta benetan oinarrizko arretaren plana martxan jartzea. Maiatzaren 15ean, arratsaldeko 5 autobus geltokitik aterako gara manifa batean eskatzeko osasun etxe guztietan behar diren baliabideak sartzeka. Espainiako poliziak LAB sindikatuko 6 kide atxilotu zituen herenegun. Martxoren 8 eta garbiketa sektorearen lan gatazkari lotutako protesta ekintzagatik. LAB sindikatuak jakinarazi du dagoeneko aske utzi dituztela guztiak. Fermin Otamendi Iruñako 2. instrukzio epaitegiko magistratoaren aurretik igaro behar ziren, baina azkenean ez dute deklaratu. Borroka sindikala delitua ez dela aldarrikatzeko manifestazio egingo da larunbatean arratsaldeko 5etan Iruñeko Baluarte plazatik abiatuta. Esaerak dioen moduan goizan goiz esnatzailea ez bazaitu, esnesaltzailea ez bazaitu esnatzen eta polizia esnatzen baldin bazaitu demokrazia batean ez gaudela seinalea dela, ez? Eta hori da hain zuzen ere gaur gertatu dena. Garbiketako langile batzuk atxilotu dituzte eta horrekin batera sindikalista batzuk ere bai. Momentu honetan esan dezakegu 5 atxilotu daudela polizi etxean, baina abokatuen arabera operazioa irekita dago eta atxiloketa gehiago aurreikusten dira. Bago zenbaki bat eta esaten da osotara 11 atxilotu egongo direla. Beraz, azken honi dagokionez, Espainiako gobernuko ordezkariari Nafarroan eskatzen dioguna da atxiloketa horiek ez ematea. Eta
demokrazian egiten diren prozedurak erabiltzea, hau da, langile eta pertsona horiei notifikazio bat ematea eta azaltzea mutu propion epaitegietan. Horrela funtzionatzen du teorian demokrazia batek eta hori da aldarrikatzen duguna. Baztan bidasoan ere aldaketa da aukera, norabide aldaketa baten alde, zaintza bizitza herria lemapean hainbat ekitaldi iragarri ditu lab sindikatuak. Prentsaurrekoan aurkeztu zuten egitaraua atzo. Pandemiak bizkortu egin du langileok, emakumeok, migratzaileo, pentsioduno, gazteok pairatzen genuen krisia. Agerian utzi ditu, azken urteotan sektore publiko osoan, batez ere osasunean eta hezkuntzan izan diren murrizketak. Zaintza sistemaren gabeziak agerian utzi ditu. Enplegua suntsitzea, desindustrializazioa, gure baserritarrak albo batera ustea, etxe bizitza eskuratzeko ezintasuna, gazteek enplegua lortzeko ezintasuna, emakumeen aurkako sexu indarkeria areagotzea eta abar luze bat. Eta eskualde hau ez da salbuespena. Ikusi dugu Bidasoan etorkizun hobe baten bila pobreziatik ihesi datozen etorkinak kriminalizatzen direla. Ikusi dugu nola gure egoitzetako langileen COVID-aren aurka lehen lerroan borrokatu ondoren orain murrizketak ezarri nahi dizkieten. Ikusi dugu nola COVID-a itzaki hartuta itxi zen Donestebeko gizarte segurantzaren egoitza eta ez du gehiago ireki. Eta geroztik Iruñaraino joan behar dugu. Ikusten ari gara nola inposatu nahi den aroztegian legez kanpoko proiektu arrotz bat gutxi batzuen onura ekonomikorako. Ikusten dugunez, gazteek arazo asko izaten jarraitzen dute eskualdean bizitzeko eta askotan kanporatea behar izaten dute. Baina norabidea aldatzeko aukera dugu, antolatzen eta borrokatzen bagara. Asko gara horretan ari garenak, azken hilabetetan islatuta geratu den bezala. Hilabeteak daramatzate sektoreko langileek gure osasun zentroen egoera salatzen. Pentsiodunek astelenetan gure herrietako karriketan pentsio duinak defendatzen. Elizondoko zaretxeko langileek hilabetea daramatzate. Zaintza duinaren alde mobilizatzen. Baztango gizarteak egunak daramatza, 24 orduz akanpatuta, aroztegiko espekulazioari eta zautzari aurre ginez. Asko eta asko gara kapitalismo heteropatriarkal honi aurre egiten eta guztiontzat justuagoa den Baztan bidasoa bat defendatzen. Labek nahi du maiatzaren lehen hau borroka hoien guztien bozgorailu bat bihurtzea. Borroka guzti horiek bultzatzea eta indartzea eta nola ez borroka berriak sortzea ere. Horregatik dei egiten diegu Baztan bidasoako herritar guztiei Ernai erakundearekin batera antolatu ditugun ekitaldi eta mobilizazioetan parte hartzera. Maiatzaren lehenerako laben egitaragoa. Apiaren 28an, Donestebeko herriko ostatuan, arratsaldeko 6:30, Huertas de Peraltako nekazaritzako langileen borrokari buruzko okoke dokumentalaren proiekzioa. Apiaren 29an, Berako kulturetxean, 6etan, zaintzaren sektoreko langileen egoera eta Nafarroko lehen hitzarmena lortzeko hauen borrokari buruzko hitzaldia. Apiaren 30an, Lesakako Arranon 7etan, eskualdeko gazten preketateen inguruko hitzaldia antolatu dugu ere. Eta maiatzaren lehenean, Elizondoko herriko plazan 12tan manifestazioa izango dugu. Elkar zaintzea, elkartasunez jokatzea eta elkarrekin mobilizatzea da bidea. Gora maiatzaren lehena. Foru Gobernuak atzoko bilkuran 34.973.352.352 eurorekin finantzatu du Nafarroko Unibertsitate Publikoko Osasun Zientzien Fakultateko eraikin berria. Dotazio ekonomiko horrekin Nafarroko Unibertsitate Publikoek hartuko du bere gain Nafarroko ospitaletegiaren eremuko lurretan, hau da Barainain, zenbaki gabeko Iruña zeinak gobernuak lagako dituen. Beraz, unibertsitatea arduratuko da Nafarroko ospital gunearen esparruko lurretan eraikina egin eta hornitzeaz. Nafarroko gobernuak astearteko bilkuran onartutako akordioaren bidez adierazi du bat datorrela 1250 unitatetik gorako behi azienden ustiategiak
ezartzeko edo handitzeko baimenak emateko luzamendua ezarri nahi duen foru legearen proposamenarekin. Lege proposamena geroa bai bultzatu du eta Nafarroko Alderdi Sozialistak eta Nafarroko Podemos ahal dugu taldeko foru parlamentarien elkarteak ere sinatu dute. Horrela, ostegunean eztabaidatuko dute Nafarroko Parlamentuaren osoko bilkuran, testuaren asmoa da Nafarroko animalien osasunari buruzko foru legea aldatzea, atzerapen hori barne, izan ere datorren hilabetetan aipatu araua aldatzea aurre ikusten da, landa garapen eta ingurumeneko departamentua hori izapidetzen hasi ondoren. Gobernuaren akordioaren testuan jasotakoaren arabera, Nafarroko abeltzaintza ustiategiek espezie gehienetakoek txerria, broilerrak, haragirako olaskoak eta hegaztiak oro har, erruteko eta azteko oloak, ugaltze oloak eta horien hazkuntza, parketara atera behar duten hegaztiak, galeperrak, esnetarako eta haragietako ardiak eta hauntzak, zaldiak, untxiak eta erleenko kalekoak, gaur egun edukiera muga batzuk dituztenez hots behi ustiategiek ez dituztenak. Beharrezkotzat jotzen da aipatu luzamendua ezartzea. Abere jarduera hori ordenatzeko animalien osasuna eta ongizatea hobetze aldera eta gaixotasunak edatzeko arriskoa minimizatzearren. Abeltzaintza ustiategiak ezartzeko edo baimentzeko atzerapenari esker, animalien osasunean oinarritutako interes orokorreko arrazoiak babestuko lirateke. Foru komunitateak arrazoi hoiengatik mugatu du abeltzaintza ustiategien tamaina eta edukiera esaten da akordioan. Bernardo Ziriza Lurralde Kohetsiorako Kontseilariak bilera egin du Olaibarko, Mari Carmen Lizoain, Odietako, Alberto Urdani-Zanueko, Miguel Ángel Larraioz eta Lantzeko Isabel Balestena alkatekin, 121 A errepidearen bigarren zatiaren obren planifikazioaren berri emateko. Olabe eta Lantz arteko lanak helduden apirilaren 30ean hasiko dira, lehenik seinalizazioak eta prestakuntzari ekingo dio Mari Ezkurrena enpresak. 10.800.000 euroko aurrekontuarekin lanak fase ezberdinetan gauzatuko dira. Ez dira trafiko desbideratzerik aurre ikusten. 60 km/h abiadura ezarriko da eta erraiaren zabalera ere murriztuko da, hori dela eta baliteke erretentzioak izatea. Txandakako pasoa emanen da zenbait zatitan eta horietan abiadura 40 km/h mugatuko da. 121 A errepide nazionala 2+1 bihurtzearena 5 zatitan egingo da, Ezkabako tunelatik hasi eta Endarlazako zubiraino. Dagoeneko lehen zatiko lanak Ezkaba Olabe artekoak martxan daude. Iruñeko udalak irabazi asmorik gabeko entitatei zuzendutako urteroko diru laguntzen deialdia egin du. 2021 urtean gizarte ekintzako berariazko proiektuak egin ditzaten desgaitasun, mendekotasun eta gizartaratze arloetan. Edizio honetan laguntzen guztiko kopurua 340.000 eurokoa da eta 2020an aldiz 280.000 eurokoa, hau da, 17,2 handitu da. Udalak erakunde hoiei guztiei ematen dien laguntzak gizartaratze eta aukera berdintasuna bultzatzea du xede, bai eta gizarte arriskuko egoerei aurrea hartzea eta zaurgarritasun, babesgabetasun, mendekotasun edota gizarte bazterkeriako egoerei heltzea. Aurrekontu osotik 202.000 euro desgaitasun eta mendekotasun arloko jarduketak diruz laguntzeko izanen dira eta gainerakoa 138.000 euro gizartaratzeko proiektuentzat. Deialdiaren oinarriak apirilaren 9ko Nafarroko aldizkari ofizialean osorik eskuragarri daude udalaren webgunean eta bertan ere eskabideak aurkeztu daitezke maiatzaren 10 arte. Egoitza elektronikoaren bidez. Aurreko urtean desgaitasunaren eta mendekotasunaren esparruetan lan egiten duten 32 entitatek eta gizartaratze arloko 21ek jaso zuten beren proiektuentzako laguntza batez besteko 5.471 euro. Hoien lan eremuak oso zabala dira, diabetesa, arretaren nahasmenduak, esklerosi anizkoitza, alzheimerra edo minbizia duten senide edo mendeko gaixoak, eta garun paralisia edo beste desgaitasun intelektual edo fisikoa, gortasuna, adibidez duten personekin autonomia, psikologia eta enplegagarritasuna hobetzeko lanak. Gizartaratze arloan migratzaile gazteak, haurdun dauden emakume zaurgarriak, joko mendekotasuna duten personak.
Sida jotako personak doluan daudenak edo toksikomanoak bestea beste izan ziren onuradunak. Hezkuntza departamentoak eta Nafarroko ijito komunitateak ezagutarazi dute prestakuntza aurrerapenerako eta aukera berdintasunerako bidea, kontzientziazio kanpaina, etnia horretako ikasleak eskolaratzera animatzeko. Horretarako hainbat herritan grabatutako bideoetan ijitoek lehen personan kotatutako esperientziak biltzen dituzten bideoetan jasotako hezkuntza prestakuntzarekiko harrotasuna erakusten dute. Iruñeko udalak eta Nafarroko antzerki eskolak elkarrekin antolatzen duten aurrendako antzerki testuen lehiaketaren 30. edizio abian da. Uztailaren 2 arte zabali dago lanak aurkezteko epea, 16 urtetik gorakoek har dezakete parte eta gehienez ere 3 testu aurkezten aldituzte, gaztelaniaz edo euskaraz idatziak. 2.500 euroko sari bakarra dago hizkuntza modalitate bakoitzeko. Aurkezten diren testuek honako baldintza hauek bete behar dituzte, jatorrizkoak eta argitaragabeak izatea, ezin izanen delarik testu bera gaztelaniaz eta euskaraz aurkeztu. Sariri jaso ez izana beste edozein lehiaketetan. Inongo konpainiak profesionala izan ala ez, antzestu ez izana eta aurrendako lanek izan ohi duten iraupena izan behar du. Testuak posta elektronikoz bidaliko dira biblioteca@laescueladeteatro.com helbidera eta gaia eremuan honako hau idatzi beharko da. Aurrendako antzerki testuen 30. lehiaketa. 2 fitxategi bidaliko dira, bata PDF formatuan obraren izenburuarekin, testuarekin eta izengoitiarekin, eta bestea honako hauekin. Izenburua eta izengoitia, egilearen kurrikulum laburra eta nortasun agiri nazionalaren edo pasaportaren fotokopia. Halaber aitorpen idatzi bat ere erantzi behar da non adieraziko baita egileak oinarriak onartzen dituela eta aurkeztutako lana jatorrizkoa eta argitaratuko zein estrenatu gabea dela eta ez duela inongo saririk jaso. Saria jaso dezaketen testuak aukeratzeko honako hauek hartuko dira kontuan, kalitate literarioa, sormena, originaltasuna eta lana taularatzeko modukoa izatea. Asteazkenean 2.386 PCR eta antigeno testak egin ondoren 7,6 positibo eman dute eta 182 COVID kasu berri azalaratu dira Nafarroan. Aurreko egunarekin alderatuta 14 kasuko jaitsiera izan da eta aurreko asteko egun berarekin alderatuta berriz 6 kasukoa. Aste honetan oraingoz kasu berrien kopurua 6 jaitsi da aurreko asteko aldi berarekin alderatuta eta pilatutako inzidentziara jaitsi da, bai azken 14 egunetan, 408 bai azken 7 egunetan 175 kasutara. Atzo emandako kasu berriak Iruñan agertu dira bereziki Txantrea, Arrosadia eta Donibane auzoetan bati bat, baina baita Alesbesen ere, non beste egun batez ere 7 kasu agertu diren. Txerto berri bat sartzea Janssenekoa eta Pfizerren hornitura gehitzea aurreikusteak bai eta modernoko sorta bat Laster iristeak ere Nafarroko txertatze prozesua indartu dute izan ere, Osasunbidea Nafarroko osasun zerbitzuegia 200.000 dosi eman ditu eta horri eskerria 140.000 personak jaso dute txertoa bai osorik bai partez 4 nafarretik batek. Bestetik aipatu ere azken 24 orduotan 270 ikasle sartu direla konfinamentuan hoiekin, 1.472 dira beraien etxeetan bakartuta dauden ikasleak guztira 2,37ak. Bizikidetza talde egonkorrei dagokionez, 57 ikastetxetako 75 bizikidetza talde egonkorretako kideak daude bakartuta. Azkenik aipatu Nafarroko gobernuak itxiera perimetrala agindu duela Funes herrian eta baeketa 45 eta 64 urte bitartekoen artean herrian koronavirusaren zabaltzean gelditzeko neurri gisa. Azken egunetan kutsatze eta positibitate indizia handiak agertu dira bertan.